Bost egun, film bat, 11 lagun, 11 kontu, 11 pasadizo, 7 edizio, 3 sari, zein baino zein hobeak, martxan da Kameratoia 2011. Zer den Kameratoia? Euskerazko ikus-entzunezkoen rallia da. Parte hartzaileek 5 egun izango dituzte, gidoia osatu, grabazioa egin eta edizio lanak burutzeko. Antolakuntzak jarritakoa izango da gaia eta hauek esandako hainbat lokalizazio eta kontu ere agertu beharko dira lanean. Ni naiz Estefania. Hemengo lagunentzat eta Madrilen Tani. Helburua ongi pasatzeaz gain, gazteen izaera sortzailea azpimarratu eta hauen lana zabaltzea. Etorkizuna arrisku larrian dauka espezie honek. Hiriko mugak gainditzen asmatzen ez duen artean. Antolatzaileak Topagunea, Uribe Kostako Mankomunitateko Euskera Zerbitzua eta Urduliz Lemoiz eta Sopelako udalak. Itxasontzi batek Euskal Herritik kanpora. Barkatu, eske batzutan joaten zait burua loko. Nire herria oso polita da. Adi itzorduei uztailaren 9an Urdulizen antolakuntzak gaiak eta baldintzak zehaztuko ditu. Lanak beranduenera uztailaren 14rako eman beharko dituzue eta sari banaketa uztailaren 23an izango da Sopelan. Sari izango dira lehenengo 3 sailkatuentzat. 1.500 euro lehenengoarentzat, 1.200 bigarrenarentzat eta 900 hirugarrenarentzat. Dirua behar detela. Emateko dirua, ama! Animatu beraz Kameratoian parte hartzera. Izena emateko epea ekainaren 24an bukatuko da eta argibide gehiago edo xehetasun gehiago nahi baduzue kameratoia.com. Etorri eta parte hartu. Kameratoia 2011.